Bueno, hemen azalduko dizuet nola egin behar duzuen, zuen Google kontua ikastetxekoa kontutan hartu sortu zuen korreoak nahi badituzue eta Driven duzuen dokumentu guztiak nahi badituzue, zelan pantailan daukazuen aplikazio honekin, elbide honekin, eraman zuen Google kontu pribatu batera, zuen Gmail batera. Bueno, hori egiteko prozesua oso erraza da. Lehenengo sartzen zarete kontu horretan, eta hemen ikusten duzu transferitu edukia, esaten dizu, eta hemen idatzi behar duzu, ze kontura nahi duzun transferitu. Egingo dunek adibide bat, piniko dut nire kontu pribatu bat, erandekojatorrak@gmail.com. Euki behar duzu kontu bat, bale? Bestela sortzen duzu lehenago. Hau egin eta gero, esaten duzu bidali kodea. Berak, bidaltzen dizu kodea, zure kontu pribatu horretara bai, erandekojatorrak@gmail.com. Ni orduan hor sartu beharko naiz ikusteko zein den kodea, eta kodea idazten dut hemen behan. Lehenengo geldituko du grabazioa bilatzeko, bale? Bueno, jarraitzen dugu, begiratu dute kontu horretara bidali daten kodea, eta hemen idatzi dut. Eta orduan egiten duzu, egiaztatu. Bale, hori egin eta gero urrengo gauza esango dizu, hautatu zein eduki nahi dituzun kopiatu edo transferitu. Eta hemen esaten zuen hori nora, nire kontua dala ricardo@erandekojatorrak.com-etik erandekojatorrak@gmail.com-era, adibide bat, bale? Orduan, hemen behan daukat esaten dio nik Driveko nahi dudana, eta Gmaileko behar. Espano nahi Gmailekoa, bai, kentzen dut, eta berdin Drivekoa, baina, bueno, prinsipioz, egin aldo zuen biak, ez dolako eser kostatzen egitea. Eta jabean esaten du, kopia eduki eta transferitu, koda erandekojatorrak@gmail.com-era, bale? Nahi badut aldatu aldo kontuz. Hasi transferitzen, eta transferitzen hasten da. Esaten dizu ja prest zaude, abian dagoela, eta amaitutakoan transferentzian irondu aldu 5 minutu, 10 minutu, ordu bete edo eta 4 ordu edo segun zemat gauza edo eduki dituzu, bale? Orduan, lasai egon zeberak esaten du, kasu honetan esaten du, aste bat ere behar izan daiteke amaitzeko, oso luzea bada. Amaitutakoan, mezu elektroniko bat jasoko duzu, bai? Kontu horretan, jasoko duzu mezu bat esanez, baduzu jana transferituta eta beraz ikusi alduzu. Eta listo, horrela da, osea, erreza da, eta proba egin. Arazoen bat baldin baduzue, hitz egiten dugu. Bale? Eskerrik asko.